Zenbat saski prestatzen duzue? Hoi, zeitzate, gaztian egun bat? Bai. Ez tegi izango aste hartia, ez larun bat, hor basek bakak beste li bat merkatu emateko, ez da? Bez, aste hartetan zarautzen eta astenetan hori joan. Ah, bale. Arratxaldez. Orduan, hor txebiltzegea, batean da bestian, eta gero hori, aste hartetan goizian baita ere otegea merkatuan, eta arratsaldean bertan merkatuan eman ditugu otarrak, eta gero goizian sobratu janak baita ere jatzizkia hor salgai. Eta gero larun bata. Momentu zola... Ze topatuko jau, ni pentsatzea sasoi bakotzian, da ona topatuko deula saskillat, baino, zenbat esan desuna saskillat nahiko koloretsua diala gauza desente, zenbat barazki desberdin topatuko ditugu saski bakotzian? Normalian saiatzeituk 5 barazki mota sartzen. Bale. Neguan adibidez porrua edo kalabaza bitako bat, azakin bat, azaloria edo gorkolia, aza, lombarda, romaneskoa edo narakoa, gero osto bat, neguan normalian eskarola rizatua, lisua, letxuga batzuk imunegutegikoak, horako zeak, sustraien bat. Bale. Izan, azena joa, edo erremolatxa, arbila edo urtean behin edo sartze dugu baita ere. Eta hola, bost barazki. Eta guk saiatzea ditugena dek, behintzat bi osagaiekin, bi kazuelka iteko aukera mate. Eta gero bestekin, ensaladak edo lako gauzak. Behintzat bi kazuelka, porru patatatzuk egiteko, edo azal horiakin, edo kalabaza krema bat, edo pixkat... Neretzako marabila, bai, zeatikan, nire saskila hartzen dut, egia esan, eta gauza erra da, zeatikan, askotan jutezea eta gero bestela beti berdina eostezu, no? Ez da, oitura dakazu beti berdina eosten, da saskila etortzea danetik pixkatekin, eta niko laiten dut, bai. Astian ziar juten naiz, gauza prestatzen, bi barazki hauekin hau, eta gero, astelenian dana egosten deu, krematxo bat iten deu, eta venga, aste harten dana berrina. Eta egia esan, modu da, hola, danetik jateko ere, ez da? Zeratikan bestela, esaten du, jute geha, eta beti erosten deu, gustatzi zaiguna. Eta azkenian, jan behar da, gustatzi zaiguna, eta ez zaiguna inbeste gustatzen ebai eman inbiartza jo, ez da? Eta azkenian propia desberdina dituzte, eta hori gorputza ere bere ona itelle, eta gero, guretzat ere, nik uste bi aldia diala, ez da, bai, erosle bezala edo hartzaile bezala, behartzen zaitu, menua aldatzea eta gauza desberdinak janari izatea, igual, ikisan egen bezala, erosiko niskean hauek. Eta askotan zertatzea, erostea junda, garaizkan poko gauzak erosten azteala jendia, ezta? Kalabazina nahi digurte guztian jan, tomatia ere bai, eta... Garezta ainona, eta gareztiagoa da, eta... Eta horren otarra behartze hau, garaiko barazki hori jatea. Hori batetik, eta bestetik, nekazari ontzat ere, kudeatzeko, ez da? Asko zerrexo, da, zegoela planifikatu dezake urte guztia, jakinda zenbat otarrazkaun, otar horiek nola osatu, eta horrek laguntziku pila bat. Gero hartu emana da, zuzenekoa, astero biltzegea, eta, euser gauza, hau oso goxua zeon, edo hau etzetain beste gustatu, edo errezeta konpartitzea baita ere. Eta nik uste, pixkate filosofia bezala ere, eharra da. Bai hartzaile bezala, eta bai emaile bezala. Dudi gabe. Bai. Hombre, gero garbi dago, jendia merkatua gutia, eta aukeratzia, eta behartzia, hori ere aukera erra da. Baina garrantzitsuena, benetako barazki jatia, eta herritarrek iteituenak, eta Afrikatik, Hego Amerikatik, ez dakit nutik etortzen dianak, ez da? Azkenean guriak, eta gure paisaiak eta gure ingurua bestia, ez da? Azkenean, azkenengo urtetan, pentsa. Esate, azkenengo goi urtetan Gipuzkoa makarrik 2000 baserritik gora galdu diala, ezta? Benetan aiz? Bai. 2000... Hori Gipuzkoan, Bizkaira, Araba edo Nafarroan edo bestelako lekutan, egoera oso penagarria da. Gogorra, txarraz. Eta ikustea gaina ez da, irten bide asko ez zailo lamaten, ezta? Gero eta joera gehiago da, jendeak ere, konsumo itura horiek aldatu ditu. Supermerkatu ondera egun, otarra ez. Saski guztia bete, karro guztia, plastiko gehiago ematezu etxea, barazki jau baino. Oida. Azkenean hoxe, milaka kilometrotatik anonak hartzen gauzak, eta gure herri hontan produzitze duna, balorien jarri gabe, ez da? Dudi gabe. Eta gero beti, mundu guztia, bai kilometro zero, bai bertakua, bai ez egize, baina hautik baina gero taka. Hori asko bertatzek, bitu. Aurreko baten gertatu zaiten merkatu plazan bertan, politikaria etorri zaiten da, xantzian, jendea idala kontzientzia hartzen, eta ez zaiten iruditzen gero eta kontzientzia gehiago zeolak izartian, eta jendartian, eta kontzientzia, akaso,
politikoki zuzena dan diskurso hortan bai, Bai, baina zurik ean, ez da? baina gero Baina gero erosteko ja- orduan, ikustean da, Zarauzko merkatu plazan adibidez, gero eta baserretar gutxio daude, hemendik 5-6 urtetara, egongo gea 4-5 ekoizle, Eta hori da, erosle gutxio daolako. baina aldi berian, gero eta denda handi gehiago daude. Orduan, esatezu, bueno, pues hemen nabarmena da, kontzientzia aldatu ez talai aldatzea. Ja. Eta hor dago benetan eragiteko aukera, ez, denda txikik enda gertatzen da bezala, eta, baina, bueno, ahi, pixkanaka, Eta hor, adibidez, trabaik handiena zein da, trabaik handiena hor somatzen dezuena zuek. Hombre, holako... Zergatik aidia inbeste baserri galtzen, Bai. zergatik aidia inbeste ekoizle hori, bertan bera usten, lehen ana. Ez da erreleboikan. Bai, a ber, nik uste gauza asko diala, ez? Batetik, lana gogorra da, hori hala da, ezta? Ordutegi aldetik, batez ere uda sasoian baratze zainentzat, baina, bueno, abeltzainak ere, urte guztian, nahiko lotua dan lan bada, ezta? Eta akaso tailerrea jun, edo beste lanpostu batea jun, edo irakaskuntzan, bestelako porro batzuk, bestelako baldintza batzuk, eta horiek lehenengo sektoren ez dauzkagu. Hori batetik, bestetik ere gertatzen da, jende bat baserrian jaio ez dana, baina nahiko lukena bertan lanein, aukerik ez dakala. Lurrik ez padimadakak, eta aukerik ez padimadakak lurrea gerturatzeko, oso zaila dek, ez da. Orduan, hor da honik ustete lan egiteko bidetako bat, ez da. Jende gaztiai edo lehenengo sektorea gustatuko litzaioke jende bati, nola erraztu lurra eskaintzea, ez da. Izan alokairuan edo formula desberdinak on daitezke. Ikadidez hasirak ez zituen bat erresak izan, zatik ire kalean bizitzan eta urratzauetan eman behar izan dituen, ez da? Gure kasuan lurrak erostea ino iristea, pauso handia izan zen, eta buru hauste asko, eta urteko horrak pasa genitu baita ere, dudik gabe. Ja, urte batzuta, beste erabate ikustezu, baina, bai. Eta adibidez, nundikan jouan, niko, ze laguntza eukituan, nun heldu itzan hau dan aurreateatzeko? Bueno, gure kasuan, badia laguntza batzuk lehenengo sektorea gerturatzeakoan eskaintzeianak, eta, egiten parte hartu ginen. Gero egia da herriko jendeak asko lagundu zigula, lehenengo lan horietan babeso behar ginulako, baina azken batean zuk eukiberezu argi eta zuk eukiberezu buruan... Buru belarri jarri behar gaiz eta... Bestela jaizio, bai. Egia esan, askotan sentsazioa izan nuen, korrontean kontra guala, eta kostata, baina, eskorkeian eta buru horkeian, sei aurrea, eta pixka sentsazioa bai izan dugu. Hori pena, esateken bezala, ez da, zen biharra da hon, esan dekena hainbeste baserre galdu izki jau, hainbeste lur zaizu piñoz beteta, sasiz beteta, ez egize, oza, berdi jau, gure elikaia eta gure lurra jaten emateko, guri ematezikukelako gero, baina esatekena, ematik gillo gitxastik, bai, supermerkatu handita, dana enbasatuta erostea, dena prestatuta, bai lekak, bai behituzak hau ze askarrin deun nolako, eta erostitugu jendiak ja barazkiak egin da, eta esatezun, mekatzi lama, eta gero ez da barakari barazkiak, erosten naizea kimikoak, erosten naizea potentzia, erosten naizea, ez da? Bai. Eta dudik gabe, eta azken batian, kontuatzen zean nada, egunero jate deula. Egunero jate deu, eta guk janakin erabakitze dugu eitere, ze proiektu edo zein nahi diogun diru hori eman, gure xoxoiek eman, ezta? Hori batetik eta bestetik, bizitzan arkitektua beharko zu behin, akaso, edo medikuana, albaldi mazu beharrik ezizatea, hobeto. Baina, baserretar baten beharra dakagu egunero jate deu. Eta hori, hala izan da ere, benetan balioan ez da jarrita gaur egun, ezta? Eta, hor dago lanketa bat diteko, ezta? Lanketa sakona, konsumo ohitura horietan, eta jendean, kontzientzia hortan, ezta? Baina ez da erresa, Ez da erresa, bai, nik ikusten dut, gaina bai da hola pixkat, ez dakit, gizartiak gehiago edan banantzen. Osa, batzuk geho eta pixkat ekologiko, pixkat kontzientzia handiagokin, ni usten dut, pertsona gutxi diala, eta gero beste batzu, behitzu dela Patrikaik, ez dakit Patrikare eragina dakan hor, zeatikan, segun zer erostezun, nola erostezun, gero gaixo gartzezeak, gero bai medikoan akunbertzea, gero botiketan gazatu berrek aurratu eken janean. Mantxak ateatzen zaizkik, eta ez dakik zeatikan, ez da? Bai, dudik gabe. Orduan... Nik esango nik joera orokorra badala, gero eta urrunago bizitzea lehenengo sektoretik, elikaian hundi datozen eta bar, baina badaola jende bat, eta eskerrak horri, gero eta kontzientzia gehiago hartzen nahi dana, baloratzeuna hori,
eta balioan jartzeuna, ez, eta adibidez, konsumo taldetan hori gertzea, ez da, eta babes horrik, bueno, guritzate da Baina oso ezinbestekoa, minimoa ez? iruditzen zaite. Minimo iruditzen zaite, zatik azkenean. A ber, zautzen zenba jende bizi da, zenba familia eta zenba saski saltzen dira. Bai. Saldu berko zian, eta 2000 saski. Eta saltzen dira, gutxi. Bai, eta gero horrek ere, animatuko luke jende gehiago lehenengo sektorea salto itea, ikusita ez, kontzientzia hori, azkenean dana, zea bada, ez da, kate bada. Alegia, gero eta kontzientzia gehiago hartzea jendeak, gero eta behar gehiago sortukoa, behar horrek ere, jendea pauso hori ematea ez, eman gau, baino, bueno, pues hori lotu da. Nik esaten detena, supermerkatu handina, eta esatezuna jende gehiago erabiltzeu da bain konsumo hori, eta erabiltzitula produktoiek, nik esaten dezke hori gure esku dago. Ez ba ezu erosten ez ditu ekarriko. Baina ekartzen baitu erosten egiala da. Bai. Ezta? Hala da, azken batean... Eta esateko, jode, guk erosiko gainu, herri guztia merkatua jungo zen, merkatu indar gehiago hartuko zuen, eta bestiak ez zuten hain beste indar eukiko. Dudik gabe, kasu horta meintzat aukera norbeana bada, ez, erabakia. Gero egia da joerak eta bueno, kanpotik dauden interesak hor daudela. Baina azken batean erabakia norbeana da, ez da, eta kasu honetan erabaki praktikoa da. Alegia, zure euro hori edo zure xoxoiek, pues, bertako proiektu bat eman edo multinazional bat eman. Eta gero, nahi irutzi zaiten merkia egiten dezuena, saski bat, 15 euro, zenba kostatzea, 15, 20? Bai, ian, 55 euro. 55 eta lau saski. Lau saski, eta 5 astekotan, bai. Baina, asuntua dek. Gero jendea, hau lekak gutxi eta garesti, baina gero jutea ditu, kubata bat eskatzen jau, hiriburuan 12 euro. O, 9 euro. Kafe bat ia 2 euro. Ronda bat patzen lau gara gardona eta saskila, juntzaikor. Bai. Eta nik uste jat ez da la dirua. Barazkiak ez diak garestiak. Ez da bat ere garestia. Azelga kilo batekin, dakak plater bat itia 8 lagunentzako. Txitxiri batzu gartze dituk eta gero jartze barazki pixkat eta dakak hori sortintzako janaria, ez da? Gero tomatea dala edo hilarra diala, badia kutixiak, eta horiek, garestia dia, bere lanketa ere baukatelako. Baina ez dia, urtia guztian azte bururo jaten, hori jaten dia sasoian pixka eta... Baina ez da garesti, zenba dia, 20 euro, baina zenba patzen du mugikorran historiak eta aplikazioak eta bestiak... Edo zintxoak eta gastatzen du dirua. Bueno, hemen txe, indeuna da, betu ze saltxa eharra prestatu deon, hemen patata goxatuko ditugu, lekak hemen txea goxatzen, gero enbiar deuna da, hau, ondo biguntzen dandian, honekin elkartu ikusiko dugu elkartu ez elkartu, igual gainen jarriko jo polito gehatzeko platerian, eta gero prestatu behar deuna da edarila.